Aho batez goratu zuten Jauna, zure indar garailea, izan ere, jakinduriak hitz eragin zien mutuei, eta garbi mintzarazi haurtxoei. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Eukaristian, Kristo berpiztuarekin topo egiten dugu. Paketa hontarako prestatzeko, aitor dezagun bere errukiaren beharrean gaudela. Jesus Jauna, zure piztueraz pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, erruki Jauna. Jesus Jauna, zeure piztueraz izadi osoa eraberritu duzuna, Kristo erruki. Jesus Jauna, zeure piztueraz biziei alaitasuna eta hildakoei bizia ematen diezuna, erruki Jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Haintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko Jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki Jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik Jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, era askotako jendeak bat egin dituzu zure izenaren gorespenean. Egizu, bataio iturrian jaio direnek, fede bera izan dezatela bihotzean eta maitasun bera egiteetan. Zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, zendatutako elbarria oraindik Pedrori eta Joani helduta zegoela, jende guztia laizterka haiengana bildu zen harriturik, Salomonen aterpean. Pedrok hori ikusita honela hitz egin zien herriari. Israeldarrok, zergaitik harritzen zerate hortaz? Zergatik zaudete guri begira? Gu gizono hau geure ahalmenez edo geure bihotzonez ibilerazi bagenu bezala? Abrahamen, Isaaken eta Jakoben jainkoak, gure arbasoen jangoikoak, boratu egin du Jesus bere zerbitzaria, zuek Pilatori eman zeniotena eta haren aurrean ukatu zenutena, naiz eta harek askatu nahi izan. Zuek santua eta zintzoa ukatu zenuten, eta gizon hiltzailea askatzeko eskatu. Bizi iturria hil zenuten, jangoikoak ordea piztu egin du hilen artetik eta gugera horren testigu. Eta hemen ikusten duzuen eta zuek ezagutzen duzuen honek, sinistu du haren izenean, eta haren izenak sendatu du. Harengan duen sinismenak eman dio osasun betea zuen guztion aurrean. Badakit ordea, zenideok, zuek eta zuen agintariek ezjakinean egin duzuela hori. Hangoikoak berriz horrela bete du profetaen ahoz esana zeukana. Haren Mesiasek nekeak igaro behar zituela alegia.
Damu zaitezte beraz, eta bihotz berritu zuen pekatuak garbi daitezen. Horrela etorriko dira jaunaren aldetik atsegin egunak, eta bidaliko dizue Jesus zuentzat agindua zegoen Mesias. Naiz eta honek zeruan egon behar, gauza guztiak berriztatzeko garaia iritsi arte, hangoikoak aintzinako profeta santuen ahoz esan bezala, Moisesek esan zuen zeniden artetik, ni bezalako profeta bat aterako dizue jangoiko jaunak. Entzun, haren esango dizuen guztia. Profetari entzuten ez diona, kendua izango da herriaren erditik. Eta Samuelen gandik, hasi eta gerozik mintzatu diren profeten guztiak, egun hauen berri ematen dute. Zuek zerate, profeten semeak, eta zuen aurrekoekin jangoikoak egindako elkargoaren semeak. Honela mintzatu bai zitzaion Abrahami. Zure ondorengoarengan bedenkatuak izango dira lurreko herri guztiak. Zuengatik piztu du jangoikoak bere zerbitzaria eta zuei bidaltzen dizue lehenengo bedenka zaitzaten baldin zuen gaiztakeriaketik alde egiten baduzue. Jaunak esana, jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan, zer da gizona zu hartaz oroi zaitezen, edota giza semea zu hartaz ajola zaitezen? Jauna, gu jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Aingeruak baino doi-doi txikiago egin duzu. Ospez eta aintzaz koroiatuz duzu. Zure eskulan guztien buru ipini duzu, guztia oiperatu diozu. Jauna, gure jauna, bai miragarria zuren izena lurbira osoan. Ardi eta idi guztiak, gainera lurreko abere guztiak, eguratzeko hegazti eta itxasgo arrainak, itxas bidezketan dabiltzanak. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Aleluia, aleluia, hau da jaunak egin duen eguna, gu pozteko eta alaitzeko eguna. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Emausko ikasleak adierazi zuten bidean gertatu zitzaiena, eta nola ezagutu zuten jauna ogia zatitzean. Hortan ari zirela Jesus bera agertu zen ikasleen erdian, eta esan zien, bakea zuekin. Haiek ordea larriturik eta beldurrak hartuta, mamuren bat ikusten zeudela uste zuten. Eta harek honela esan zien, zergatik zaudete larri, eta sortze zaizkizue zalantza horiek barruan? Begira nere esku oinak, neroni naiz, uki nazazue eta ikus. Mamuak ez du ez haragirik, ez ezurrik. Nik berriz ikusten duzue baditu dala. Eta hori esanik eskuak eta oinak erakutsi zizkien. Haiek ordea beren pozetan oraindik ere ezin sinisturik eta harriturik bai zeuden, Jesusek honela esan zien. Ba alduzue hemen jatekorik? Eta haiek arrai erre puska bat eskaini zioten. Harek hartu eta haien aurrean jan zuen. Gero honela esan zien. Hau da nik zuekin nengoela esaten nizuena. Moisesen legean, profetetan eta salmoetan nitaz idatzitako guztiak bete beharrak zirela. Orduan, liburu santua ulertzeko
ezaguera argitu zien eta esan. Honela zegoen idatzirik, Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta 3. egunean piztu egingo da hilen artetik. Beraren izenean hotza egingo zaie bihotz berritzea eta bekatuen barkamena jende guztiei. Jerusalendik hasita. Zuek zarete gauza hauen testigu. Jaunak esana, Hamabi apostoloak hor daude elkarturik, elkarrekin, Jesus agertzen zaie eta galdera bat daukete apostoloek bere buruan. Zein da hau? Zer da hau? Mamu bat da? Espiritu bat da? Literalki itzulpen hori da, espiritu bat da? Hemen aurrean daukeuna? Eta Jesusek esango die, zergatik dituzue zalantzak, begira, ni naiz. Ukitu nazazu eta ikusi. Mamuak ez du, ez zaragirik, ez ezurrik. Ni naiz, ni pertsonalki naiz, esaten die. Zein da guzti honen klabea edo gakoa? Jesukristo agertzen zaie ikaslei eta beraiek beldur bat daukete. Beldurra dute ea aurrean dauketena ideia bat izango dan, espiritu bat izango dan, hau da, hitz hutsak, hipotesi bat, abstrakzio bat, ideia eder bat. Beldurra dute, Jesus, ezagutu duten Jesus, ez ote dan izango zeozer ezer konkretuik. San Lukasek evangelioa idatzi zuenean, eta San Juanek baita evangelioa idatzi zuenean, bazeuden kristau talde batzuk, gnostikoak, ofitak, zeozer oso arriskutsua esaten zutena. Esaten zuten, uste zuten, kristautasuna eta Jesus idei eder bat zala. Etika bat, moral bat, abstrakzio bat, ez, eta ez da hau. Kristautasuna pertsona bat da. Topatu dezakegun pertsona bat da. Nazareteko Jesus, pertsona oso konkretua. Kristautasuna ez da guk aman komunean ditugun balore batzuk, ez, hori filosofia bat edo etika bat izango litzateke. Jesus ez da nik buruan ulertu behar dudan ideia bat edo sistema bat. Ez, Jesus zein da Jesus? Jesus da eta kristautasuna nik nire haragian, nire gizatasunean esperimentatu behar dudan norbait. Nun aurkitu dezaket Jesus jauna? Nun konkretuki? Gure eguneroko erlazioetan, lanean, etxean, familian, eguneroko zailtasunetan, nun bizitzako gauza txikienetan eta handienetan ebai. Hola izango ez balitz, Jesus ideia eder bat izango zen, ezan konkretua izango. Sakramentuak ez die ideia bat, Eukaristia ez da ideia bat. Hartzazu hau nire gorputza da, benetan, ni naiz, pertsonalki. Otoiz bizitza ez da erlajazio teknika bat. Ez, otoitza erlazio bat da. Jesus jaunarekin dudan erlazio pertsonal bat da. Pobrei laguntzea, pobreenei laguntzea ez da solidaritatea bakarrik, ez da balore bat bakarrik. Benetan diotsuet, txiki hauetako bati egiten diezuena, niri egiten didazue. Eskat ezaiogun zangoikoari, Jesus jaunari,
presente egin dadila pazkontan gure bizitza konkretuan, honela izan bedi. Egiogun otoitz, Jesus piztu zuen jangoiko aitari. Eli arduradunen alde, gida dezatela arduraz, hartzainonak beren esku utzitako hartaldea. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Gizadi osoaren alde, gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainen alde. Gaur bereziki pertsona helduen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Jesus berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde, bereziki kuarentena honetan banandurik dauden familien alde. Garai honek familia lotura sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, bizi dugun egoera Jesusen Paskoaren poza bete dadin. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zuk badakizu, hemen gaudenon bizitza, behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu fededunon asmoak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatuazu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak, eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatuazu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu jauna bihotz bera gure oparia, bataiatu berriengatik eskerrak emateko, eta zeruko laguntza bizkortzeko eskatzen baitizugu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, ila eta eskaina izan den aldi hontan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotxa, bere eriotzaz, gure eriotza ezereztu, eta bere piztueraz, gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri.
Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu. Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur hemen bildurik, Jesukristo gure jauna piztuko zeneko egun santu ospatzen ari den eliza. Izan gogoan, jauna, eta eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santua, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuerekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jesusek irakasten digunez, eska diezaiegun zeruetako aitari, etor dedila bere erreinua gure gizartera. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu, eta pakea agurra egin zenien. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea. Eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Angoikoaren bildotxa.
zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jainkoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren. Zuek, jainkoak beretzat eskuratutako herri zarete. Iragarritzazue, ilunpetatik bere argi zoragarrira deitu zaituzten jainkoaren egintza bikainak. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zu gandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitza, gure erospeneko harreman santuok irits diezagutela bizitza hontarako laguntza eta betireko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun izan guztiok eta jarri dezagun orain gure bizitza jainkoaren eskuetan, Ama Birjinaren bitartekotza eskatuz, jauna zuekin. Bere inka zaitzatela, jainkoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.
Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia.